Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez Zur eta Lur saio honetara. Gaurkoan lehenbiziko atalean Lander Sagasetarekin egonen gara. Bera badakizue Kibisat enpresako bazkide bat dugula eta berarekin alde batetik sagar denboraldian nola heldu den solastuko gara ere, eta beraiek sagar bilketan aritzeaz gain kibi landarea badituzte eta aipatuko dugu ere kibi bilketa ondotik nola etorriko den. Bi balorazio hauek eginda ere, gero oitza aldera joan eta Luzio Teietxearekin hartzantzaren inguruan solastuko gara. Bera urte batzuk ere Ameriketan ibili zen hartzai, hango esperientzia kontatuko digu eta baita ere hemen ahariekin nola ibiltzen den, eta azkenik saioari amaiera emateko Koldo Goienetxek amaiurren abuztuaren 15ean ospatuko den hartzai egunaren inguruan solastuko zaigu. Badakizue aspalditxotik ere hartzai zakur lehiaketa egiten dutela eta zer antolatu duten egun horretan argituko digu berak. Saioaren hasieran esan bezala, oraingo honetan Kibisat enpresako bazkideetako batekin gaude, Lander Sagaseta. Badakizue Kibisat bibekin, bastan bidasoko kibiak, kibiekin hasi ziren Lander eta bere bazkideak, baino pixka bat diversifikatzen hasi, eta badakizue urte batzuk sagarrekin ere lanean dabiltzala, eta oraingoan Lander Sagastian gaude, gure gibelkaldean sagarra ikusten da, eta ezakit zer moduzuan pixka bat denboraldia, nola aurre ikusten duzuen sagar bilketa izanen dela. Bueno, haintxe ja esperoan gaude, mendik hilabete batera hasiko era, segurazki ja bilketa temarekin, eta horten konten lehen urtean baino, horten sagar gehiago ikusten da arboletan. Hala ere, dezepzio txiki batera eraman dugu, uste genuen gehiago izateko esperantza genuen, loraketa handia izan zen aurten, generalean aurten sagar urtea da, Gipuzkoan eta tope daude produkzioz, eta hemen ere uste genuen ja 7. urtea dute arbol hauek, eta sartuko zela fuerte produkzioan, eta produkzio esateko normal bat dauka, lore asko eman zuen, eta gero sagarra giltxaur tamainoko zenean asko erori zen lurrera. Lore denboran izotz puntu bat ere izan duzen, hor apirila azkenean, eta nik uste horrek ere markatu zuenla pixkota urtengo kanpaina. Jendeak jakiteko pixka bat, zenbat lur sail dituzue sagarrondokin? Egoera honetako arboletan dauzkagu 6 hektarea terdi, hemen Sagastiaren parte honetan, eta gero beste aldean landatu genituen lehen urtean 9 hektarea gehiago. Orduan denetara 15 hektarea finko honetan, 9 landatu berriak eta beste 6 produkzioan. Jendeak jakiteko pixka bat, badakigu, Nafarroa beti dandik izan duela ere sagar eremua, sagarrondoak eta belen ere azkarki baziren, eta zue konkretuki pixka bat kibiekin hasi zineten, kibiekin hasi ondotikan baita ere sagarrondokin hasi zinen, baina batipat behira sagardotegira begira, eta batipat Gipuzkoako sagardotegira begira, ez? Bai, guk hemen Sagastionetan bi sozio ditugu sagardogileak, Zapiain eta Zelaia sagardotegiak, eta, finka aukeran izan genuenean landatzeko, norbait behar genuen laguntzeko, hau finantziatzeko eta hori, eta beraiekin elkartu ginen, eta Sagastia sortu genuen, bai. Zuen kasuan duzuen lasaitasuna da, ematen un sagar guztia, saldua duzuela, ez behintzat badakizu hori, ez? Bai, ez dugu atejok ibili behar sagarra saltzeko, ja dauden entregatzeko dago, listo, bai. Gero ere, sagardotegiak badakigu tirada handia izaten dula, haunitz edaten da, bai kuperatatik eta gero ere botillatatik, eta pixka bat jokatu behar da sagardorako egiten duzuen zekoiztu barietatekin, ez? Zuen kasuan, ze barietate landatu zen ituzten? Hemen Sagasti parte honetan 6 bariedade daude, Gipuzkoako bariedea, Gipuzkoakoak eta hemen Nafarroako iparraldekoak noski, betidanik, urtebi txiki, urtebi haundi, mozolua, moko, goikoetxe eta
nik uste ipatu dituten denak, bai, horiek daude hemen sartuta. Eta bilketa aldetikan, dana eskuz zinen duzu ez? Bai, orain goz behintzat eskuz biltzen ditugu, kalidadeare bilatzen dugu sagardotegian, gero sagardoan ateratzeko, eta gixkiekin eta bildu beharrean nahiago dugu eskuz bildu, gero oxidazioak eta gutxiago izateko, sagar eta gutxiago sufritzeko, eta alik eta golpe gutxiena ematen ere saiatzen gera, gero transportean eta guzti, eta orain egiten duguna da eskuz bildu, kajatan, eta gero Big Bag zako hauetan ja sartzen dugu, eta hoitan joten dira ja sagardote, horrela gutxiago golpatzen dira sagarrak. Ezakit, bilketa puntuari noiz bildu, zeinek adierazten du, lurrean direlikan edo zer noiz da momenturik egokiena? Prueba batzuk egiten zaizkio, sagarrei bere heldutasuna neurtzeko, hori handik etortzen dira, sagardotegitik, hango kalidadean lan egiten dutenak, eta beraiek markatzen dute, almido jakin, eta hortxe jodoarekin eta prueba batzuk egiten zaizkio, eta momentua egokia denean, esaten dute biltzeko, eta gainera, nola filaka bariedadeak ditugun jarrita, saiatzen gara ere bai, segun bariede bakotxa bere momentuan hartzen. Ongi da ere ez, danak ongo barire prest biltzeko, luke denbora mantengo danak batera biltzeko ez, orduan pixko bat denboraz ongi joateko ez. Ditugu bi bariedade lehenago etortzen dianak, beste baino, eta horiek iraila erdirako bilduko ditugu, seguro, eta bestea iraila azkenean ustuko dugu sagaztia. Orduan, joanen zaizue 3 aste edo biltzen, ogeixi edo? Hilabetea gutxi gora bera, hemen golpea 2-3 egunetan egiten dugu, pasada bat finkan, baina, gero garai horretan beste sagaztietara joaten gara, biltzera, kuadrilla, eta hilabete guztian nahiko era, sagarra biltzen. Zenbatxo kilo aurre ikusten duzu, hasiera batean gehiago izanen zen, baina, aurtengo gure idea edo zen 80.000 kilotara hurbilduko ginela hemen sagaztionetan, eta nik uste 50.000 kilo inguru hortan ibiliko garen. Forma aldetik handa pixka bat, ikusten ditugu pixka bat itxura badula ez, sagaztiak, gero indarra ez, pixka bat kontrolatu garra ez. Horreixe, azkeneko 2 urte hauetan gure problema handina da arbolak indarra handia duela. Eta ez dela errenditzen behar bezala sagarra ematera, eta horra igera teknika batzuk eta aplikatzen, eta konsegitzen dugun indar hori jeistea eta gehiago sartzeko lore ematea eta produkzio ematera noski. Sagarrondoak 2 urtetik behin ematen dute geixo, aurten suposatzen da, urte hona zela ez? Gauz positibo bakarra ikusten duten ni sagaztionetan da, beste sagaztietan Gipuzkoan eta aurten oso produzio handia da, zenbait arbol adarrak buskatzen da dena idea, eta beldurra da, hurrengo urtean fruta oso gutxi izango dela, aurten sobera manduelako. Eta hemen gure kasuan ongesa, ez dugu problema hori izan, eta esperantza dokat hurrengo urtean ez dugula problema hori izango, eta jarraituko duela nivel batean berri zen produkzio ematen. Topea edo gutxuera bera gehiengo emango duena noiztik hasiko zen ja? Hemendik 2-3 urte aurrera, horten nik uste ja horra tope ibili beharko duen, 10 urte izango ditu sagaztiak eta hortik aurrera ja tope. Gainontzeko sagaztiak, landatu berriak direnak, poiki hasiko dire fruitu ematen edo? Espero dut, hemen beste partenetan ere sartu genuen landarea ondixiogoa, 2 urteko diferentziarekin honekin konparatuta, eta hemen hurrengo urtean posible da ale batzuk izatea, baina gutxi batzuk, eta hortik aurrera junga betetzen hori ere. Alde batetik duzue sagar bilketa, baina sagar bilketa bukatu bezain pronto, kibieri begira zaudete eta horra hasten zaizue denboraldia ez? Sagarra bilketa azkenean urrian ere luzatzen da, eta urria erdir artea hitzen gara normalean sagarra biltzen, eta gero azaroan oski kibierekin hasiko era. Bastan bidasabako kibia, kibisat, ekologikoa, eta kibien kasuan nolako denboraldia heldu zaizue? Hortengoa urte tristea eta alemainolen atzentzeko modukoa izan beharko, porque apirilean egin zituen izotzoiek ere, apile bukaeran egin zituen bigo izotzoiek, erki markatu ziduten kanpaina. Hor bidasoa parean ditugun sagaztiak ibi landaketak, Narbarten, Donezteben, Zunbilan asko izorratu zian izotzarekin. Hemen beste plantazioa mendian baserrian duguna, hau salbatu inda, normal dago, bere produzio normalarekin, altura gehiago du eta temperaturatzen hainbeste jetxi, baina besteetan baditugu zenbait okitan 180 kalteak.
Gogorra da ez, urte osoan lanean zaude, koizpen bateri esperun, eta gero, bueno, zure eskutan ez dagoen horrek, bai sortzen dizuan ez? Bai, golpe handi izan zen moralki, porque, bueno, aurten gaino oso pozik geunden, neguan bere momentuan ingen itxon lan guztia, kuadrilla ongi ditu zen lanean, eta adarrak lotu eta denek ingen itxon aurten, eta gero horrelako golpe bat errezibitzea oso gogorra da, baina, bueno, ez gaude lehenago bezala, kibieri bakarri begira, sagarrak ere baditugu, eta bueno, azkenean hemen lanean jarraitzen dugu, eta bueno, aurrera, poliki. Kibien kasuan, kibi ekologikoa, bastan bidasoko kibia, gainera gehiro ez da gehiago saltzen duzu zonaldean, ez? Bai, zonaldean eta kanporare, bai, porque gure produzio guztia ezin hemen bakarrik kokatu, eta bueno, oso gustora bai, zeren ja aurten bigarren aldiz gure produzio guztia gu gestionatu dugu, salmenta, eta oso pozik. Ekologikoan gauden ezkeroztik, nik uste pauso hona eman genuen, eta ez genuke atzera egingo. Beste horma hoien aurreiteko ez da erreza, ez? Ez, bueno, guk aseguratu egiten ditugu landaketak, ongesea pixkat aurrera egiten laguntzeko, baina orai komertzialki galera handia da, orai klienteak eta galtzen ditugu eta zinaten ditu, eta bueno, beti golpe gogorra. Beste teknika batzuk daude, erregadioekin, baina baditu urte batzuk ez dugula erabiltzen, ez daude ongi prestatuta modu horretan, eta bueno, ez ditugu erabiltzen. Bueno, Lander, espero dugu, ongi joaten den denboraldia, sagar bilketarena, bai kibierena ere, eta sagarra biltzen hasten zaetelikan ere guk bisitatxo bat ingo dizuegu, ea nola izaten lanin, eta bueno, eskerrik asko zuri ere. Hemen izango gara, torri lasai. Mila esker. Bigarren atal honetan ohitzera etorri gara, nirekin Luzio Teietxea dugu, eta bueno, Luzio askotan ikusi izanen duzue, ari lehiaketatan, da hortikan, bera ere, bueno, arikin dardiekin afizio handia du, eta ia esan, Ameriketan da lan pixo tine duzu ardiekin ere, ez? Bai, enitzen honitzen ondo noian 4 urte ondo nitzen, eta ardietan honitzen beti, ja. Nola izaten daura, ez egite, konkretukizu ze eskualdean nun ibili zinen? Jo, Nevadan bili ginen, eta beti kanpun, beti pareizionien eta horra tortzen zen, biltzen gintuen, horrela ondora, pabello motu bazuten, tarara, baina gero kanpun ere egiten ginen, pareizionia, 5.000 hola kanpun. Zenbat ardiekin biltzen zinen orduan? Han 1250 egiten zen partida. 1.000 eta 200 marta. Haiekin, bakotxekin, itxeginen, belotzek egiten behitiran, pues... Haunitz kanpun ibili gero ardiekin? Beti kanpun. Neguan, Parizionen 5.000 hola egiten ziren barreni, eta gero, bastia, 3.000 eta erdi lau kanpun. Parizionia, zaldin gainen ginen, eta... Beldotxan maite dituzten hori da behar gintuen arraptu gantzukin, eta gero ardiak lotu, eta txamizu bateri lotu, eta nomi hartu hartio, eta... Eta gero, beldotxa honi saltzen da orduan? Han bai, han barrita zostia 10 kiloko beldotxa de pasta saltzen da dena. Eta... azten dute diron biz, bai, bino, koiotik eta egiten du krisman dainua egiten zuen, Ike garri. Eta, bueno, bazkaldetikan da ardientza eta bazka desente bazeno? Bai, beti egun batez, egun puska berria, mamaztinon. Eta atzo atxaldin, por ejemplo, bezpera atxaldin usatu zuen ura, horrengo goizin pixkot lemizko eta gero atxaldin beste puska berria. Eta hola, segian kriston terrenu peitire, pues, hola txingitxon. Bildotza egiteko behar da ardi ongi bazkatu, eta berrita zostia 10 kiloko bildotza hola saltzen zuten. Beti zaldi gainen zuek orduan? Bai. Eta espartzen zenan pixo eta honin da beti edo? Bai, ni oinez ere biltzen izan honitz, Han ere, denbora aburretzen zera eta behar zo, bai pasta eta kristo buelta maten etxun mendien, Eta ardiak eta kontrolatzeko lasaio biltzen ziren, zakurrak ere izaten dituzue, Zakurra honak, ikeagarri honak, ikeagarri honak zakurrak. Ze arraza edo nola izaten zenan? Zakurra? Bat beltza da nabarra, ikagarri hori ezaten dira, porque unero, beti ardiek biltzen ziren eta ikasten zuten ikagarri hongi.
bai. Eta ardiak biltzen zituzten, zaintzeko ere ardiak ere zakurra handiak ziren? Normala ziren, zakorra, normala ziren. Ardiek, goiztan kontatu, han numerua jakiteko, zaten gintxon, nitxon, por ejemplo, emezortzi beltz eta bi aldu nola ziren, ardi uzitan, han ez dute joa egire apenas usatzen, aztaia nola dagoen, eta numerura kontatu eta arekarren nahi du handiela ardiak. Ardiak unerok zenbatu barrak? Bai, goiztan kontatu, markak, goi nitxunek eta kontatu eta arrekarren hausik errantzitzen, marko jokoro lehemedera aztaldia den hor dago. Rarua da, marko jetik bat esu batia punto bat faltatzen bali da. Bino, niri faltatu ziten behin, Eta errario, eta zein berdu faltatzen bada, eta lasai egon. Eman ziten zakur bat, honek ikasten txo, egorri hau eta honek ikasten txo, honek ze putak errastxo honek, ardiak errango eta nik, bete, erranio ikasteko ardiak. Joan ditzen eta lau urdu eta gehiago zakurra falta. Eta gero hortozten zitu berreita bat edo iruten bat ardi zurikin, hortozten zitu, ni arretxetak edo ditun izan. Bera hili zen kriston zeretan eta karstitzen ardiak. Hola zen zakurri ikagarri hona, Bai. Ja, erakutsik edo... Ni batrako zakinariak, antxiniko aztaiek nire ratin, hau, ez te va a traer las ovejas. Tu mándale, y andara hau nire baitiri txopuk eta pi nadek, bueno, abetu ozala zenan, eta... Uri intzitzen, ni harritutak ditu nizen, behin hori intzitzen. Eta gero, zandurun sostitxarra, koiotik hiltzeko eta isilka, tramperuko biltzen ziren, baina maten txeten menenua, bi hor bat, basa bat edo hil, eta ora menenatu, eta koiotik toko zire eta hilentzela kriston pila. Eta nik errania honez, hori ziaurrik hilorkuzu, bi horra, avionatekin eta polizia eta vigiletzuntzun bastante fuerte. Ziaurrik hitu eta karabin astutzun, eta, bueno, ez da hile hemen horre goian, mordio tiru bat. Eta gero menenu, ora menenatu. Bai, ze pasatzen da, eta nire zakurra buena, arek askizun usai egitea, menenu ikerri fuertia, eta nire zakurra antxe garabitzu zen. Erranean, bai. Menuda esto que me has hecho, mira, me has matado el perro, coyotes, no sé si habrán muerto, pero... Bera handia orduan. Bai. Eta hola, pasatzen dire. Eta gero, bueno, antze ja lau bat urte eta ja aspertu, pixkotango lan horrekin da. Hemen lan hasi zen, esakenta hasi zen, eta gelditzen izan, berri jongo nuna, gero hemen hau moitzen ez zen pixkot, pues... Han lagunak haunitzinak edo hemengokan zineten edo? Lagunak zei, han... Hemengok ere jende haunitz, elkarkin edo? Bai, elkarkin gu bos lau ginenan, eta dena hemengo ginen. Bastandarrak eta hemen gu eta bastabatu bazen, Iruñon doku ere, eta... Eta han orduan harikin da, bueno, ardiekin da hanibili zineten, harik ere bazirenan desente edo? Bai, handitz, 10-12 botatzen zituen. Hasi aldin, teiek erretiatu eta gero besten... Han lemizko araituko eta bihaztetxuna botak zituen dena muturru beltzak. 6 zostilatuko zide, eta nire horren, baliute, kola, horreinen gaztia, eta bai, garaitu. Eta gero, temporada tineur haiekin, eta aitzinereko da gero motor gorriak batak zituen denak. Eka erretiratu, eta gero motor gorriak. Da hori zertazo? Ba, motor gorri tozten zienak, itin zituen aitzinereko, eta motor beltza hori, oiepere araitu guk, dena araitu guk entzeko. Orduan aski ongi bazumera planeatu dana? Bai, are dena kalkulatu zuen, aitzinerko behaztitxunak gorriak, eta gero gaztainuko berri zen motorra ilunak. Gero honat etorri ziren bueltan, ja fabrikan da lanen hasi, eta bueno, orduan zu ere ari batzuk eta ez? Ari batzuk eta zuk hasi zinen patzen orduan ere ez? Nik mehen bazterrok hau erosin unik, eta bordo bat kintzen hau, gero inun hau. Eta bazterrak garbitzeko eta pixkot, gaztainuko zikintzen dire, eta... Ardekin da ian, oain bezala, oai horrojot mendire prestatu duket, bakar batzuk. Eta mendire horkutut, eta gero berriz bazka hunditzen dut karri, eta berriz zen jan, pixkot, eta... Bueno, bazter garbitu eta zu gustoko dituzu harik ere, eta beti buru gorriak ez? Bai, beti buru gorriak, eta gero txereko bilotxotu du bestze, eta... Bai, hola egiten naiz. Oain denbora duzu, eta pixkote gustora? Bai, eta txereko imat bilotxotu eta egiten txut, eta...
Badakizu ze egiten zuen, gero egiten zuen maizekin eta ez dut, pentsu kompostu ez botatzen, nik bestaldere egiten zuen. Hartu eta ematen diot eta... Sumatzen da gero eragin. Badakizu sanua, zehar egiten zuena, dena sanukin zulo eta gero zerratzen rendimentu kendu horki, hanko segi jantzat, pixko bat. Eta bueno, eta txapelketatan da tarteka ibiltzen zara ere, eta bueno, ongi da, ez pixko bultakari eta erakutsi eta... Bueno... ez dut, ez nahizik egigan segurazkira. Ez txiki gustatzen ja, ebatia. Bai, boladak izaten dire, eta bueno, nola tokatzen baldin bada, lasai hartu. Bai, horregatik, lasai biziko nahiz. Bai. Bueno, Luzio, ikusi du pixo bat, azaldu iguzu, nola ibili zinen kanpun ere ardiekin eta, hemen ere jarraitzen duzu pixo bat ardi eta arikin. Gola kanpu garbitzko eta... Ongi da, beti ere pixoat lotura hori izatea, baratzea, ardiak, ariak eta... Beste gero, ustatu eta azten bagara bagizo. Akabo gara gudo. Ustatu behin do beste gona da dino, hola egunero eta... Osongi, Luzio. Bai. Eskerrik asko, eta beste behin ja harik eta urbilin dituzulikan ere urbilduko gara gehiago, eta solastu gara nola zabiltzan. Mila esker ba. Ez, zuri, mila esker. Bai, garte. Bai, erostio. Saioari amaiera emateko, badakizue urtero abuztuaren 15ean, amaiurren, amairjin egunean, hartzai eguna ospatzen dute, eta ja bada urteko adreia bat gaina hartzai eguna ospatzen dela, eta horren arduradunetako bat, edo arduradun handiena, Koldo Goienetxe dugu, amaiurtarra, eta alaxe da ez, Koldoia urteko adreia bat hartzai eguna amaiurren antolatzen, eta jendeak jakiteko pixka bat nolatan hasi zen ideia edo nolatan hasi zen eguna antolatzen. Azten egunen antolatzen du 17 urtola. Azten egunen bakarrik zakur konkurso hasi zela zen oela 42 urte. 42 konkurso urte, 42 urte. Orduan 42 urte hartzai zakur lehiaketa antolatzen, nolatan ezagite amaiur bezalako herri bat, hainbeste urtez antolatzen ideia... Nola, aitzineko urtean Patxitxe Berria zendu da, eta haure gantzen uaztarak hile, gelditu zen bigarna, gantzen oinatera, gelditu zen bigarna, eta oden herri animetu zen, nola bazen herritar bat, eta hasi zen jendea horla, oden gura intxokoa, gehiena zaharrokoa ziren animetzen imertzela maioren. Eta gintzen, izi herri ongiata zen, harritzen zen jendea nola zen maien detorri zen, enbizik urtea zen, eta inon zen kursien, eta besaztan segitu ginen betitik, eta ez da segitzen du. 42. edizioa du urturrena aurtengoa, eta hasieran bakarrik hartzai zakur txapelketaken hasi zen, da gero joan zarete gauza gehitzen, ez? Bakarrik hemen zen kostumera zer iten zela desfilia, iparraldean egiten maite, elizetik erat, eta orden egiten zen desfilia, eta ero ardik konkurso, bai. Eta konkurso horretarako, ez dakit, ze zakur mota parte hartzen aldu, nongo hartzaiak izaten aldire? Dena libre ziren denak, nola uazten, nola oinaten, denak libre ziren, baina geroztik bordenko horie Euskal Herrien ez da libre. Federazioen bateak bai bertzak ez. Behesi zen, eta orai amaiorren iten da denetaik. Aurten erran bar da gainera, badugule errandako zagur australiatik garru eta zagur raza australiano garri duela batek. Bueno, hor. Beharri bezala bai. Eta aski zenuten hartzai zakur txapelketakin, eta hasi zineten, jak antolatzen dugun eta txapelketa bagoazen eguna bora biltzea, ez? Bai, hau intzen, 85. urtean, okorretu zeikun imar ginuela, 85 urte zituela, eta hasi imar ginuela behiek, konkursa behiena, begorrena, eta denak. Eta ero, lan izigarria zuen, eta ondoko urtean ezkinuen egin jausere. Ondoko urte bigarren urtean berriz egin berriz behiena, eta zakurrek, eta ardiek, eta denak. Eta gero, hasi zen Elizonden egiten konkursua behiena, eta gero jasosik ez da behiendako. Eta hori segitzen ginen ardiekin bakarrik, konkursua ardiena, eta... Horten da, 15. urtea. Eta, pixka bat, urtengo egunean sartuaz, nola hasiko da eguna orduan? Abuztuaren 15ean, esan bezala hartzai eguna? Goizian sartiko da, zazpieto gazten da ja hazienda sartzen, aurten erandute goizotoriko diela, eske aurten badu begorre konko esposizionia ere, eta uniz begor bada,
Eta orduen, erran dute, 6 hasiko dira garraien ja, zegatik transportiste behaute, uniz transportin behaute dola. Izende sarrera behatzietako behaute dena barnean egon. Eta begorrak lotuek eta ardiek korraletan sartuek eta denak. Eta orduen hasten dire, ja, behatzietan hasten dire juezak eta behatzen, ja, hortzak eta ardiek eta hola nola diren, eta akitzen da, pesakatzen zai ordu eta sorik akitu orduko. Eta premio ematen dire ordu eta terdi nola, bai. Ardien kasuan, lehiaketa dugu, lehiaketa bastan bidazo eskualdosoko da. Bai, bastan bidazo ordezu izugar murde, bai. Eta karri Begorretan ere gauze bera, begorretan ere gauze bera. Behorretan erakusketa, ez? Erakusketa baino zona beratzen du, bai. Ardien kasuan, lehiaketan parte hartzeko, zer aurkeztu behar da, zer nolako loteak dire? Nolako loteak behar dire 6 urruix eta hariko bat, denetan. Izaten da, 6 letetek 18etara, 18etek 36etara, eta 36etek 8. Baina 18etek 36etara hori arras peligrosua da. Hore ardi bazkatzen, ez da kasu imer adinei, behar da kasu hortzei. Eta hori ardi bazkatzen da honi, ez da hortzek ametzen zaizte fitio. Eta ordeen pasten da zaharretar, da peligrosua doi, bai. Eta ezagite, sari aldetikan gero zenbat lote sarituko dire edo? Saritzen da honit, badire 59 lote, hiruetonei bat ikuti, zengatik 55 dugu topia, baino 4 pastu gara. Eta pasten alginen gehiago orten eixen gangara kenduz batzu eta hortaz. Eta dute 58 euro lote bakotxa kartzialde. Eta ero 42 euro etxe bakotxa portindeko. Eta ero lote bakotxen badire 4 premio. Nola buru beltzetan eta nola buru gorrietan. Eta lehenbizikatu 75 euro, biganatu 69 euro, hiruganatu 58 euro, eta lauganak 40 euro. Osak badire, 84 premio badire. Orduan, dirutza ez, azkenean enbeste lote, enbeste sari, diru asko mugitzen du feria honek, ez ezakit, diru aldetikan nondikan hortzen da diru, aurrera emateko guna. Erran behar da, lehenbiziko hau daletxa, eskarra mamazteizko, gero Navarrako gobernu, eta gero hemen liburu iskatartzen dugu, eta hemenko propagandetak. Hau dena guastatzen da, begorta dena 15.000 euro. Baina pentsatzen dut, atrako dugule, batetik eta bestetik, eta zako konkurso gentradetak, sarreretak eta atratzen da. Galdu ez du intenan. Bestelatzen inen? Ez. Galdu ez, eta lana honiz badut. Pero no, gero barretan uzten du jendia, sosa eta gosariek eta historia tohtik atratzen da. Orduan, ardien konkursoa goiz-goizetikan, eta baita ere gazta lehiaketa izaten duzu, ez? Bai, egiten da. Hoi behar da apuntetu momentu emerian. Ameketako askide apuntetzia eta orduan izaten da. Gaztaren kasuan ere, zonaldeko gazta, ez? Lehen aipatu dugu eskualdetekoa. Zona beratzen du, bai. Gazta ekartzaren truke diru bat ematen da edo ez, kasuanetan ez? Horten ez du gateni, baina ematen da. Ter badi 3 premio, ez da, 120 euro, 90 euro, 30 euro, ez da, bai, 3 premio. Bai ardien kasuan eta bai gaztaren kasuan epaimaikideak nungoak izaten dire? Bai, ardien kasuan dire bat Leizako albaiteroat, eta bestia Aslanako presidenta, Maite Lasarte, eta bestia Jesus Mari Lasarte. Bie Lasarte dire, ez dire euskustegi bat betzak, bie Lasarte dire. Aspaldiko urteetan hori egitute eta alaitute, eta pixke komplikatu zuten da bai. Ez da jende guzti ez da konten gelditzen, eta... Eta gazten kasuan? Gazten kasuan, amaiu ostarra izan da pare bat, eta bestia kanpotar bat, Dona Marizi etortzen da bat, bestia iparraldeko bat etortzen da beti. Bueno, orduan bai ardin lehiaketa eta gazten lehiaketa, horiek beti ere goizez ere ez? Bai, eta gero begorrak izin di orden. Horten mamar dugu begorra importantzio ez berri eta begorra unak heldu dire, arraso honak, eta beno, iten zait jendia biltzen dugun urtara gixo. Ardi hartzaizakur lehiaketa, noiz zordutan hasten da, nola jendea egiteko? Bai, bostetan izaten da desfilea, eta bosteritan hasten da. Baina hori jende kontu behar du buruten, ezkire jotzekin batean hasten dela. Ezkara egielate goten, jende atzatu gara mantxoso ez, bosterietan hasten da. Ezkire jotzeko esperoan egoten gara. Sarrerakin izaten da hori bai? Bai, baina jende atzten da hori, uste edo mantxoso baina ez. Hasten da ordue. Eta kasu honetan hartzaizakur txapelketarako nongo hartzaiak eta zezakurrak izanen ditugu? Baizu lehituko dazkitutu hain ordien, bat erramitugu Jorge Oteiza, Oronoz Mugairekoa, Sakurra Arakil, bigana Felix Irigoyen Amaiur, Sakurre Perla, irugan Jose Mari Estilaz Amaiur, Sakurre Lagun, hau Nafarroko txapelduna da. Gero beste bat bagosten barra dugu Berribet, Julen Arburua, Lekauztarra, Kostariko Bardakoa, Sakurre Pello, gero Aitor Urien Abadiño Bizkaia, Sakurre haude errandugu duena australiano hartzen duela.
Unek errantzakuinak kastzen altu zakurri, beste eskual federazioa ez duzten, eta oden guriarekin itzen altzen, eta baietz. Gero, Xile txegoian azparren iparalde, hau da jazkoz Amaiorko txapelduna. Gero, Jose Mari Bengoa, oinate, Gipuzkoa, hau beti juezibilidat, hasi dezakurrekin, Gipuzkoeko txapelduna da. Enrique Mendiguren Orozko Bizkaia, zakure Riki, hau Bizkaiko eta Riki bi. Esan bada Riki bi dela, bestean bazuen beste izigarri ona, biek ona eta patio Riki bi. Eta hau kampeon, Bizkaiko kampeona eta Euskadi kampeona. Gero Manuel Gorrita, Arizna Zabal, Gipuzkoa, hau borden koliko Gipuzkoako eta Euskadiko txapelduna. Gero Josep Jauritxe Baigorri Iparalde, Iparaldeko ondareko bihostetako txapelduna. Gero Manuel Ugalde, Aldude Iparalde, zakure etxe, hau da, gandunozte goinateko txapelduna. Txapelduna denak hemen dire. Alabesak ez dietoztzen, zengatik unozte madute eliminatoria, ustero, eta den ez dietoztzen. Txapeldune denak hemen dire. Mai altua ordunez, txapeldun guztiak. Ustero, ez du polemiko ostan denen edut etorri. Eta Julen Arburuan kasuan ez, albiste polita ez, gaztea eta sartzea pixoaz. Erramardaku, eta horri behar duela, ardiekin, gasnakin eta zakorrekin. Hausten erramarda, sartu behar dela, uniz berria, gazten gaztiar ardiekin. Badie mutiko gaztiak sartu dautenak. Seinale hona ez, pixoat etorkizuna badula eta... Bai, konten, oie, goztaz, gangara zenbaitzuk, gazten duztena 6 lotet, oie, batzuk kendu eta gazteak uti sartzera. Behorren kasuan, ze asmo duzu, pixka bat, jarraitzea urtero erakusketarekin, aurten berexia izanen da? Guk kusi behar dugu, nola atratzen den, eta ja bera konten diren, eta ero ja, elduen ostien izin dibalekun berrin nazionala, eta odene baden sosik. Naiz, unten gehien udaletxe ematen dago, udaletxe ematen du, eta udaletxe eskaztu behar da, launtzea, edo induela hunditz, eta gero herriek ere bai, eta gero liburu eskatik eta atratzen bada, segitzeko idea bai. Behorren kasuan zea beltzainak etorko dire? Bai, Martin dut apellidoa, Martin anaiako dire lekauzkoak, gero Martin Mendiburu Ziga, Asier Ormate Elizondo, Javier Txirigoien Errazu, Indazt Aristegi, hau zeleno Indazt anaiako, Indazt Aristegi Legasa, Bartolo Etxeide Ziga, Etxeide anaiak Errazu, Amabortz, Vicente Arrozena Donostabe Zortzi, eta Martin Oarri Zozaia, Zozaiakoa. Horun kuadria bat badire, eta bueno. Denetako pentsatzen du lagatan hori bete. Eta zen badu gehiore bai igual. Bakarik, maime manatzen du, sosa manatzen du. Egun borobia ateratzen denez, pixka bat eguraldiak laguntzen badu, jende animatzen da ez? Oidu. Denetarik egiten du, abuztuaren 15 badakigu ez? Baina ondarruntera Franko suerte txarekin ibiltzen gara. Iaz behero, ondile zunin edo? Bai, oier ez da ona. Eta batez ere turisti zitzen da behero ondiekin. Eta gu turistekin behar du, gehiena, konkursua hori bai, etxaldekoan. Eta ezagite telebistan ere botatzen dute gero... Bai, pentsatu zuek gara jaztiko zatela, eta ero eskolteri bestare bai, eskolterista etorri behar du bai. Ja badu, eta masai urte deldu dela, eta etorri behar dukten ere. Lortu duzu ez, izen handi bat izatea, eta pixka bat zagunak zarete Euskal Herri mailan, Euskal Herrite kanpo. Daudela ziklismoan bezala kriterioni famatuen daudela, ez dute, egun orten ez tegite, ala ez dute. Koldo, baskarrak eman zuri, azalpen hauek emategatik, hemendikan jende animatu ez, abuztuaren 15ean Amaiurra joateko ez? Batez ere, gazten izin dela fuertia, eta begorrak unak izin dela guzteko, erramar da, hori bera indartek, gandu ustean Amairu premio bat ziren hor lekun berri, eta 12 bat zituen lehenbizikoak, eta bigarrak eran zituen hau, hori denekin heldude. Osea, behor hoen guziak hemen izin dira. Osongi, basandakoa, eguraldiak laguntzen duen, eta zueri beti komoduan zorion du ere ez, azkenan lan ondia egiten duzu, egun hori antolatzeko, eta espero duguna da, ongi bat ateratzea. Lan ondia badu lana. Hau hasi behar da, uste lehenetegia, organizatzen bai. Osongi, Koldo, basandakoa ondo segi, eta eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta betiko moduan, eskerrak eman ez zuen arretagatik, agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi!
Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.